herri-sarreratik ere ikusten da Lizagazar, parez pare, Karakate magalean. Zalditegia dela, elkarte bat dela, sagardotegia dela, ibili da jarduna herrian. Zer da baina? Bale, hau da Lizagazar almazena, Lizagazar sagartokisa, oin momentuan almazen moduan dakagu eta dakagu almazen erdi eraldatzeko produktua eta beste erdi tokisa almazenatzeko. Eta hau da, oin momentuan dakaguna. Eta ja aurrera begira, dakagu pentsauta, horbeian itxia bodega bat. Orduan, bodegia izango da alde batetik bodegia izango da eta beste alde batetik katalekua. Eta sagardo, pixkat sagardo asuntua sartuko da hor. Pixkate izango zen bere filosofia hori, diseinu hori eramatia, hemen ingo gendun kale bat 8 metro simetrikua, da hemen eskabador hori ikusten da lekuan, muro batin, 5 metro kota zero hau izango zen, eta 5 metro berain, eta horretako gendun sagardua itxeko lekua. Kupelak ditugu orain almazenian, eta horretana pasako zian bera, eta izango zen sagardote gisa behian, dana sagarrak lotuta. Bere zonan, ate txiki batetikan, sartuko ginean, almazenan dimension igualekua, kristalera batekin, hor egongo zen, alkilatzeko tokisa, kuadrilla batek alkila balko da, edo enpresako bilerak itxeko, edo izango da leku ireki bat, baliabide diferentiekin, maixak, proiektoriak eta bar, eta gero ongo da kristalera bat elge barrera begira. Eta hori, esan bezala, pixkat alkilatzeko oin printzipioz bentsat ideia horrekin. Eta gero ere bai, nahi dugu jarri sukalde txiki bat, bere kristaleriakin, egunen baten igual sukaldari bat kontratau eta gure produktuekin aigera probak itxen ere bai hojaldre krema katalana izaten da beti esniakin. Gure sumuakin ere bai hileike da esneripe krema hori eta hojaldrien eta pastelakin. Hileike da ere bai gozari zentzako hor investigau ere bai jateko sukaldarixekin, eta gero klientiari, enpresak izarra nahi bada etorri ere bai, gure produktuak erakutzi, elaborautako produktuakin, eta daztau. Izango zen esperientzia bat sagarrakin lotuta dana. Eta gero, fase hori bukautakoan, kupeltegi sagardua itxendan lekuan gainean, beste eraldaketa zentro bat itxeko membrilua, mermeladia, sagarpuria izango zen dibididuta. Orduan egongo zen almazena, kupeltokisa, katalekua, eta goizan eraldaketa zentrua. Ni naiz Asier Lizarralde, Elgoi Bartarra, eta maika urte ditut, eta hau proiektu hau hasi nintzen lagunekin kuadrillan pixkatolan. Hasi ginen, Azaola baserrixan, proiektu honekin, sagarduan mundu hori, sagaztixak eta zaudezen pixkat abandonauta sagarrak ezian hartzen, eta orduan guk hasi ginen da, kuadrillan, baina utizagir, eta barrenen bastante famosua da. Honek sagarrak hartzen, da hasi ginen, sagardua itzen zulu eta baserrixan, Manuelekin, lomortakin, da hortikan sagarrain, jaso, traktora lagutze ziguten, prentsa hau beste baserri baten, eta hasi ginen, da sagarduakin tema horrekin, han hasi ginen. Ni nahiz Asier, eta gero hane edan neska laguna, esplikako zure pixkatzen. Ni hane naiz, Elgoi Bartarra, 22 urte ditut, laste 23, eta hori, hemen gabiz proiektuakin. Azten, jendian gana ere gero eta gehiago hurbiltzen, eta hori ikasten, ez? Nik baserritik beti ibili izan naiz tia eta tio ama Goikotxe baserrikoa San Pedrokoa,
eta Salorentzokoa itxa, asaolakoa familia aldetik. Eta ni beti baserri xan, txikitatik. Eta ilusio hori eukido ni beti. Lehen bere epokan itxe zan, asaola baserri xan. Tio Jose bizi zanean, nik ez nuen ezautu, hil nintzen, ze urtetan 91, 92, bi urtekin, honi urte bete, hil nintzen. Lehen itxe zan sagardua. Ja, gero, obrien zanean tolariak kendu nintzen. Eta galdu nintzen kultura hori gure baserri xan. Eta gero ikusi izan sagaztixia zauan, eta sagaztixan sagarra jauzi, eta azkenian jauzi eta han behixiako artixak eta jaten da peni emate zuen. Eta holan hasi ginen pixkatez berriz kultura hori, eta sardaua itxemen ondoko baserrikuakin, sarduain, eta atzesan hori intentatzen duen saltzen, saldu, eta gero makinak erosteko, kupela gerosteko, alza moduan. Eta ingen inzitsugun festa batzuk, gure asagola fest itxesa moduan, kuadriako lagunduta, diru laguntza jasotzeko, guretzako, gero traktora inbertitzeko. Hola hasi ginen, saltzan, da, azkenian onaino helduta. Duan, nik eukidot horre intriga hori sartuta probatzen da. Hasieran itxean gendun txarra, baina esaten da zu, hau ezin da eran, da vinagretara bota, eta urren urtean hau bi hauengo dugu. Nire proiektu bat izan da, eta gero haneke oin 3 bat urte esautu nuan, eta holan ez nion esan sagarduan proiektu bat dakagu, ez dakiz surgidu izan, da gero izan zen afiziotikan industria maila sagardo enpresa bat jarri dugu, eta beha laguntzen hasi izan, pixkat pika hui nion, azkenian lan ordu pilua dira. Eta espasaio gustatzen neska lagunari, igual azarrego, ez dakizu. Ez da erreza. Hemen ordu pilua dira. 24 ordu zauz, 8 loin bia dialako, baina... Nik pixka mundu hau ere ezagutzen abaz, ni asku bekua naiz, eta guke hor sardago ere salduta, lehen aspaldi bai, baina pixka mundu hori ere ezagutzen dut sagardoku orduan. Kompetentzia. Jartzen dau, zagarto kixa. Ez dugu nahi ere zagartote kixa, badaki duda hori dagoela eta zalantza hori, eta jendia galdetzen digu, zagartote kixa eta bestia, eta da zagarto kixa. Eta gu hemen goaz zagarrakin esperimentatzera, eta zagarretik lortu aldia zen produktuak itxera. Orduan, ez da zagartegi baten filosofia. Gune duguna zagarra hartu, zagarretikan, ze tekinetara zagarrari. Askotan geixena izan da, zagardua. Zagarretikan, zagardua. Hemen gutxi egon da sumua, membrilua dulce manzana, mermeladia, zagarpuria, vinagrea, zagar deshidrataua, eta hau sagardoz, esaten dena sagardoz da likoria, destileuta. Sagarretik aldaetara etekin pilua. Bost produktu ditugu, zagardua, dena zagarretik eteratakuak. Zagardua, sumua zagarrana, gu membrillo ez den dugu, baina ere ez dulce de manzana, zagarre dultzia, mermeladia zagarrana eta puria, dala konpotien antzekua. Eta gero investigatziaren nahi dugu zagarra. Da enpresa bat pribaua guri izango zen, baina gero nahi dugu investigatzia eta diputazioakin ikerketa saiakin, dauena prest, guk ere gure aldetikan investigau eta inbertitzuko dugu imazden zagarrakin orduan. Hor sagaztixiare jarri dugu, nahi ditugu 13 variedade sartu ditugu eta nahi ditugu variedade geixo sartu, nahi ditugu... Gero dauz ere variedade batzuk autoktonua dianak, eta horiek nahi ditugu, gero eta gutxixo sartzen dira variedade horiek, eta badauz, diru laguntza batzuk horiek sartzeko, sartu ditugu batzuk. Eta, azkenean nahi duguna da, bertako gauz bat bertakoentzat. Eta nahi duguna da ere,
askotan juten gara erostera eta erosten dugu produktu eta ez dakigu atzetik zer dagoen, ez? Ba, nahi duguna da ere, atzetik dagoen hori jendiai eta bezeruei erakutzi. Ba, hona etorri, erakutsi zela itxendan, lagundu, sagastira jun, pixkat, esperimentazio hortan ere, ba, erakusteko ideia horrekin. Pixkat hartu dugu Riojako bodegen ideia hori, ez? Badau izango da gela zabal bat, maixak mugitxu balko dira, ez toki batetik bestera, eta ba imaginago, ez dakiz enpresako bilera banai da, ez dakiz bezerokin, eta beti, ez, hasier, zu komentatzen zu askotan, beti bidaltzitxugu Donostira, eta Zarautza, eta zera ezelko ibarrera, ez, ba, venga, guazen Lizagazarren enpresako bilera hori itxu. Sagastixo hain sartu dugu, COVID hau asuntua zita, baino leheno, azte bete leheno. Horre, oi ba, hemen bat orzeoze, eta sartu gendun, ekarri zitxugune langileak 10 langile, gero gu, da hemen sagarra ematen, da 2 egunetan sartu zitxugun. Hemen ikusten dozu hemen atzean dakagu 3 hektarea terdi sagasti sartu ditugu orain, 62 fila, hau hemen sartuta ditugu filetan, dana, eta sagar bakoitza da jarritxa doble eje esaten dugu guk, eje bikoitzian jarritxa. Era bada, eje bakarrekua egoten da sagarra ere bai, eta hemen dau sartuta 2150 landara gutxi gora bera. Hemendikan ikusten dana, hemendikan loria urtengo da dardo bat, hemendikan loria urtetzen da, eta sagarra. Dana ondo badixe. Nia urten inbioguna da, sagarra asko etorriko da, eta inbioguna da gero hartuta kendu dana. Inbia adarra sendotu, da hola gero ez du sufritzen. Oain ematen badu frutua, ez dugu itxen zugaitza. Orduan ja gelditzen da intermedizuen. Inbia dana da orain, sustraixak handitzia, eta adarra luzau eta sendotu. Eta gero ja hori dauanean, esan dugu moduan, indarra hartzen da baina. Hau luzauko da, hau hona ekarri, da hemen dikan hona ekarri. Baina purtu, ez importa. Gero hona etorri, eta gero horra etorri. Eta orduan ingo dugu muro frutal. Hau da muro frutal, ditzea. Doble eje, egoten dira eje bakarrekua eta 2 ejekua. Ja, bintza sartu inzitsugun, da, ja, sagarra ez pasan sartzen urtebete galtzen genuen, hor. Ja, karo, aurten, junzan urtean sartu zitsugunez, aurten ez dugu sagarri jaso. Orduan guk ekartzen dugu sagarra, azpeitxin sagastixea dakagu, aurten karo izatea, sagarran urtea izaten da urte bat ona, eta beste baten nahiko eskasa. Orduan aurten toko da eskasa. Eta ibili ginen hor sagarra faltan, eta topago gendun arruatik ekarri dugu asko aurten. Eta Sumaixa, Bolibarren ere egon dira. Plantxitikan, San Lorentzotikan gutxi, hor lortzen hiltzea eta itxen dugu baserri txarrakin, tratu egiten dugu. Jendiak batzutan, esate dut, ez guk ez dugu nahi dirua, ez dugu nahi, eta orduan itxen duguna da, esposu nahi dirua, behintzat gure zerbitzu hain, sagastixea zaintzen dizugu, belarra mozten dizugu, o hartzen dugu boteiak eta sagarduan truke, ez ni sagardua ez, sumua, membrilua, trukian. Hori lehenauko truke hori, eta jendiak estima bindu eta sagastixea ez ditxun mozten. Baserri asko haidia sagastixea galtzen, eta honek ez du ematen ezer, ez du merezi jasotzea, eta guk aigera pixkat albada behintzat beste tratu bat itxen. Oingoz aigera itxen, atez ateo izaten da moduan etxera. Etxera, enpresara, bestela aukeria ere ona etortzeko eta hemen gaudela esplikau, pixkat erakutzi eta... Guri guztabitxe zaigu ere klientiekin egotia eta ze hartu eman hori ez dugu nahi galtzia. Azkenean hori dana ematen badiozu norbaitxeri, zure produktuak ez dakizu, mejora kontinua hori ez dakazu, ez tozu, orduan klientian ajuten gara, eta ze ondo, guztoz izu ez, honeke azukre geixi egidaka, orduan dakazu, hau, denda baten ez dizu esaten, hartzen dizue,
jutesea denda hundisetara, hartzen dizue potua, pin, itzen dizue, tanto. Zuri, inok ez dizu esaten produktu hori esplikazioa, ze produktu dituzun, azukre ipe dakazu, azukre geixo daka, ez daka azukria, diferentia da. Eta denda txikisetan galtzen nahi dana Elgoibarren eta herria hundisetan hori jutesera eta zapatilla bat erostea eta aten ditzutzen dizue horregaitzi daka presio karu haua gauza batzuk, porque persona badau eta esplikau itzen dizu a detalle. Jo, zuk dakazu hankia holan eta esplikau itzen dizu. Internetek ez dizu esplikatzen o enpresa hundiak ez dizu esplikatzen zu dakazu hau holan eta bestia. Eta gu horretara guaz. Guk nahi duguna da, hor, baina jun nivel baten jendiak hori boka-boka produktu beak esatia, jo, honek produktu nahi dute. Eta txarra itzen bogu, aldau itzen dugu. Da, zar dagoa esate dut, espazaizu zuri gustatzen, hau, emate izut, eta espazaizu gustatzen guk huelta bitzen dugu. Torri beste bat probau. Bestela klientia disgustora bau, ez dizu erosten urrengoan. Aldatzeko aukera hori. Mejoratzeko. Mejoratzeko. Aurten ez dugu irabaziko, ni urrengoan irabaziko dugu.